Benedictus profetaren eduki. Honela zutzola jauna. Egin hori gozaren gozez jatorren herriagatik. Egin ikintzi herrien mundu denagatik. Egin hori goretxe jauna esanez. Salbatu du jauna bere herria, Israelen bizirik elitua. Begira, iparraldetik ekarriko ditut, lurreko azkentzuletatik bilduko. Jendetza izugarria itzuliko da. Horien artean itxuak eta egunak, aurdunak eta aurrak ezarterriak zatean. Negan eta autoitzartean ekarriko ditut. Ongi ureztaturiko ibarretan zehar eramango ditut. Estropezurik egiko ez duten bide zelaia batna. Aita izango naiz Israelentzat, nire lehen seme izango da bera. Jaunak esana. Jesus esan zion, zoaz, zure sinismenak
Une berean, ikusmena berreskuratu zuen, eta Jesusen ondoan zihoan bidean, jaunak esanak. Jainkoaren izan, beti ikasbide bezala behar dugu. Guretzako argia baita. Esan genezake, bidean goazela, iluna baldin badago, ez dezakeko ikusi bidea nondik dagoa, eta bertan egon daitezke oztopoak, oztunoak, ez ditugu ere hori ikusten. Eta gure bizitzan ere hala gertatzen zaigu momentu askotan. Horretarako jainkoaren hitza dugu argirik bikainena. Alde batetik gure izaera zein da ulertzen ematen diguna, eta bestetik ere gure ibilbidea nondik nora dijoan ulertarazten diguna. Horregatik jainkoaren hitza beti modu hortan entzun behar dugu. Gure bizitzarako argi bezala, argian ematen batigu. Jesusek, beste metaforen artean, bere burua ere modu hortan agertzen digu. Ni naiz munduko argia. Eta argitu nahi gaitu gure pertsonak eta gure bizitzak eta gure gizartea ere. Gaurko ebangelioetan bi ikasbide aipatuko dituzte. Asko gehiago aipatzea ere badago, bi aipatuko dituzte guretzako mesedeak izan daitezkenak. Lehenengoa Bartimeo itsuaren jarrera ikusten dugu. Bartimeo itsua bide bazterrean egoten zela. Gizajoak ez zuen bizitza aurrera ateratzen dugurik, eta gutxi batzuk emango zioten ogi puska bat, bokalainoren bat, zeo zer jateko, eta hortaz bizi zen gizajoa. Egunero aterako zen, egualdi honekin, egualdi txanakin, eguzkitan, euripean, eta haintxe bere bizimodua ura zan bakarrik. Zeo zer pertsonek ematea. Kupitzen zirenak behataz, eramango zioten zeo zer eta hortaz bizi zen. Jakin zuelarik Jesus bertatik igarotzen ari zera, bihotzean alako itxarote ruti bat egin zuen. Eta oihuka hasi zen. Alde batetik humiltasunez eta bestetik konfiantzaz. Esanez, Daviden seme Jesus erruki zakizkit. Guretzako, gaurkoan epatu nahi nuke ere ikasbidea dugu. Jesusi eskatu behar dugu. Modu hortan Bartimeo eskatu zion bezala. Humiltasunez eta konfiantzaz. Eta gainera nekatu gabe, naiz eta jendeak esan isiltzeko batzuk gora egiten zioten utzi bakean isua isiltzen isu. Beak are eta ozenago eskatzen zion erruki zakizkit. Guk ere gure orazioa gure otentzean gure ikasi nahi dugu. Jesusi eskatzen gure bizitzako gora beratan, egon ditzatzegu momentu zailak ilunak, komplikatuak, beti konfiantza horrekin eskatu behar dugu Jesusi. Erruki zakizkit, lagundu favorez. Gizon horrek eukizuen konfiantza eta humiltasunarekin. Eta gaurkoan epatu nahi dugu bigarren ikasbidea, Jesusen nola ere ikas dezakegu. Ikusten dugu nola zenolako ezagutzea zuen Jesusek erabat agertzen zen ebangelioetan, txikienak, behartsuenak, aztartuenak, horiek ziren bere kulturenak. Denekin egoten zen, zan bakarra batzukin egoten da bestek ez, baina oso berezitik premia handiagoa zutenekin. Horregatik esaten du, ez dute medikuaren premiarik ongi daudenak. Gaixorik daudenak beharko medikua. Horrekin esanez, berak gehiago egon behar zuela, bere premia handiagoa zutenekin. Eta modu hortan ikusten dugu, baina ez besteak alde baten uste zitulako denekin egoten zen. Bere garaiko beste maixuek
jarraitzaileak eduki zituztenak eta nolabaiteko eragina edo influentzia eduki zutenak batez ere gerturatzen ziren garaiko handizkiengana. Botere politikoa edo militarra zeukatenengana, dirua zeukatenengana, herrietako handizkiak eta pertsona importanteak horien itzalera gerturatzen ziren bestelako garaiako gaixuak eta buruzaileak. Jesus ikusten dugu, baita ere egineko bezala, batez ere txikienekin, baztertuenekin, pobreenekin. Eta gainera, haien premietaz Jesus kupitu egiten zen. Ikusten dugu, bere ezaugarri oso inportantea dela konpasioa. Ez da hotz egitzen, ez da indiferente egitzen, sufrimenduaren aurrean Jesus sekula. Horregatik, gizon honek zaukan sufrimendu horrekin Jesus eskatzen dionarik, ikusten dugu bere bihotza ukitu egiten dela eta lagundu egiten diola. Jesus ez duela berarekin, mirari egin eta sendatu zuen. Guk hortatik ikasi dugu batez ere leheneko parteak, ez dugu mirari egin sentuko zu. Baina bai konpasioa sentitu eta bai gure esku dagoenean laguntzen saiatu. Eskatzen dugu bada Jesusi, ikas dezagula beraren handik, bere hitzak beti argia eman dezagula. Jauna, eskatzen dizugu itxuak egonez gaitezen, eta gure inguruan gertatzen dena ikusi dezagun.
bereziki Joakina Aragozi, bere heriotzaren leheko urteurrenean. Jaun, ez duekin, bere ikastetza